Goio lekuan, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aspaldiko. Esango dugu, ahostako kolaborazioa, matematikan, zeure buruketekin, bakizu pasatzen da, nahi ausartzen zurekin. Bueno, da izelatik. Ondo pasatzeko da, eta. Ondo pasatzeko daude, ze plazer etorri zarana, ni bakarrik pozik ez, bestak beste ditu grupiak be, badituzu, ementanak goi hori agorrazaten etorri dira. Enrique Zubezoa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beti da plazer bat goi horekin. Bai, baina ezin gendun asmatu, klaseak, ordutegiak eta direla, da gaur asmatu dugu, benga, haumen. Bueno, irakaslea Goio, zergaitik... Bai, zuk esan zen ikusun, asteazkenetan egiteko, orduan asteazkenetan klasea duen ez Goio, baina gaur osteguna danez, hor aprobetxa dugu. Zergaitik Goio? Tarte honetara? Bueno, matematikaren mundu, euskal mundu txiki honetan, Goio hor punto finko bada, ez? Eta duela gutxi bertan izan nintzen ni ere, behazainen, beraiek antolatzen duten ziklo batetan, eta orduan esan nion, etor zaitez. Han behazainen, badakizu, eura dauten elkartearen izena dela, lemniskata, ez da, beti etortzaigu Goio bere kamisetarekin hori, ez da propaganda, ez da propaganda komerziala behintzat, da propaganda kulturala, ez? Da, igual Goio, zer da hori kontatuko diguzu, edo zer? Bueno, lemniskata ikurra hori jarri gendun, elkartu ginen pertsona batzuk, zientzia, teknologia eta horren inguruan hitz egiteko, baitzaldi batzuk, enpresa diela eta matematika ere bere lekutxoa hor badauke. Eta, hasi ginen, eta egia da, dagoeneko ja, 6. urten garela hor, gauzak antolatzen gure Goierri maite horretan. Eta hola, guain eukidegu urtarrian matematikaren inguruan, Enrique eta beste horako pertsona oso ospetsu batzuk hitzaldik ematen, eta jende hurbiltzen zaigu, eta gozatze dute matematikarekin, eta oso ondo pasatzegu, eta hola zetzeko. Seguro bai, gupe bai. Hemen, informatikan lizentzia duduna, teknologia berriekin oso lotuta Goio be bai, euskarazko kalkuladoraren berri ere eman zen igun, eta esan dakuen matematika irakasli ezara. Ikasi dugu zer ikasi badun? Bitu Enrique ze ikasle honan nahien? Bai. Dana gero azkanien lotute da guztian dago matematika, eta esaten zabiltzean onelako jakintza, esate baterako zuek hitzaldien bitartez eta enpresetara ere bideratzen duzue. Bai, enpresetara eta jende arrunta hurbiltzen zaigu, egia da, aurten adibidez, hitzaldi guztietan, 80 bat pertsonan inguru hurbildu zaizkigu entzuteko, matematikaren inguruko hitzaldiak. Egia da, juten direnak gero gehienak errepikatu egiten dituzte, eta ez ditugu edozein ematen, jende oso aparta hitzaldik emateko, oso komunikatzaile trebeak, oso jakituak, eta egiten dute oso alai matematikaren hitzaldi bat entzutea. Eta jendea ez da bildurtzen, eta gero errepikatu. Gainera tokatu zitzaidan, baldintzarik onenak, ostirala, gauaz, euria, edurra, han behazinerako bidia, baina lortu gendun joan da etorri behin gendun. Hori bai, gero gazta eta danetik eukidugu etxian, ez? Horren ondorio bezala. Edertu, argi geratu zaigulako aurrekoen be bai, onginen berbetan etorkizuneko industriak esate baterako, ez da? Industria 4.0 horri buruz hitz egiten be onginen. Sartu beharko dela teknologia berri hau, zenbakiak kudeatzeko, makinek eta lan eginda, zenbakiak kudeatzeko jendea trebatuta izan behar dugu, eta bestak beste hor, matematikak sekulako lana eta bidea eskaintzen dute. Horren ingurun baita martxoan ekintza batzu ditugu, martxoa emategu Baiarako enpresei pixka zuzenduta, aurten inekin egin behar da hitzaldi bat, erakusketa bat ere, eta baita Lortek ikerketa zentrotik egin behar dute enpresa 4.0, ziberseguritatea eta horrelako hitzaldi batzuk ere, eta dana noski gomidatuta zarete. Etorri beharko zara, eguntxu baten hori kontatzen, hori oso interesgarria dalako aurrekon bezintzili geratu zitzaigun, oso interesgarria da. Hemen baina jakerrik ez dago, ez da, hemen eraikina jakerrik ez daukazu, ez? Askorik lapurtzeko bez, esango neuke. Askorik ez dagoen neuk ordenadoran bez, Dana dela, bai. Hori, bai, baina gai interesgarria da, geroz eta garrantzi handiago hartzen ari dan kontua da, ez? Usten dugun baino askoz ere errezagoa gara, ez? Bai, oso interesgarria, iruditzen zait gainera, nola aplikatu hau guztia. Gaur oso ondo pasatuko dugun arren. Ez dakitz galderie aldatzen egin bi matematikari, zer nahi zuzuie, infinito edo pi? Hori zer da, esati ama edo haitxe gaizo maite mazu? Bai, hori zaila da. Ezin daukeratu? Ez, gaina, ikusaiteke biak ere lotuta garela, guzti bata besteari eramatezu, eta ordu pikin ditu ginen. Pik apurtxu eta infinitotik badaukalako, hori ontsa ikusiko dugu. Infinito edo pi?
Nik uste dut pi, ez? Pi? Zeitzitain garrantzitsue pi? Pi gabe ez gara ezer, ez? Pi gabe ez gara ezer, ez da? Ez leloa zelan da. Erderaz esan alda leloa. Hombre, ¿Se entiende español? Bai. ¿Entienden los oyentes? Sí. Bai. Bueno, sare oso batalako gainera. Sare oso batalako estatu osunbe badau. Zelan da leloa egunarena? Aurten bigarren urtez egiten da, horrelako hitzaldi batzuk eta dituzte Espainiko matematika irakasleak, eta ia egin zuten Sevillan aurten Salamancan, eta nik uste leloarekin oso ondo asmatutela, zati leloa da, sin pi no soy nada. Hori badakizu kanta batana, ez da? Bai, karo. Ez dugu kantako, baina jakin badakigu. Matematikariek badakizu, amaral zer dan, ez da? Vale. Baina ez dugu kantako. Gero euskeraz nik esan nion lagun bat, bertzen itzultzen zan hori, esan nion pirik gabe ez nahi ezer da, galdu esan zein da pili, esan nion ez pili, ez pi. Orduan, errezao, erderaz hobeto ulertzen da. Euskarazko proposamen bikain bat badaugo lehioan, be, bai. Bai, pikasle hori oso ona da. Matematika ikaslea nola ditzen da Euskal Herrixan, pikasle. Hori oso ona da, bai. Elkarte badaukate, bai, gazteakan lehioan. Pizan edo inventatzen nago? Igual bai, proportzino perfektuek eta berbetan hasi ginen, eta greziarrek eta filosofia egiten zuten nien. Horreta... Hori fi. Borrengun fi. Ekarri berdi jaztu. Ondo pronunziatu behar da, ez? Fi eta pi, ez dugu konparako, ez? Bueno, bai, orduan greziarrek bazuten fi eta pi be, bai. Bestak beste, Aristoteles beti agertzen da, eh? Zema lan egin zituen berak. Eta Euclides, batzu hiperaktiboak ziren. Noiz agertzen da pi, goio? Bueno, pi bezala oso desberdina. Eta zergaitetan garrantzitsue, danatan hasi aurretik. Kau da, zuk esan dezun bezala, asmatu duten, edo hor zegoen eta konturatu gea hor zegola, hor dago koska. Nik uste dut zegola, adibidez bere definizioa da, zirkunferentzi baten luzera eta bere diametroan arten, edo radioaren arten, dagon proportzioa. Zirkunferentziak darenetik, hortxe egon da beti. Borobilan hor zegoen pi eskutatuta, ez? Eta konturatu behar ziren, hortxe zegoela. Eta, karo, ateratzen di horrelako izen pilat, pi historian bere hurbilketakin, 3000 urte badie hortxe hasitzela, eta noski, hainbeste demoran jente asko pasa hortik, bere apurtxoa eginez, eta geroz eta amartar gehiagorekin hurbiltzen, eta historia oso luzea eta oso interesgarria. Baina, hemen jartzen zen duen, lehenengo hurbilketak eta ja antzinako Egipton egiten zirela, ez duela 4.000 urte. Eta hori aurkitu dienak, piruetan idatzita, eta hortikona. Eta hor baita, Biblian ere, erregeen liburuan ere azaltzen da hurbilketa bat, egie da nahiko kaskarra dela, zati, ete dute, zirkunferentzi baten, esate dute, ze luzera dauken, ze erradioan, diametroarekin, eta orduan ateratzea, pi beraientzat 3 zala. Gubak, Arek zuen selektibidadea pasa, zuen gainditu selektibidadea. 3,4 hori da. Erakusten digute guri. Koma ostekuek ez dielako amaitzen inoiz, horren adibide bekarriko. Besteak beste, esaten gabiltzena, zirkunferentzi bat badau, borobil bat, badau pi existitzen da orduen. Badau hor zenbaki bat, egondana hortik, momentu baten gizakiak deskubritzen du, eta hortik aurrera, izan du variazio bai oso txikiz ez da? Beti... Claro, hurbildu geroz eta hobegoa, eta geroz eta amartar gehiagorekin esan dugu bezala, orain dela 3.000 urte, 3 ingurun, eta garai hartarako ez da intxarra, baina orain ja 20 bilioi amartarrekin kalkulatuta dago. Eta hoi pentsatzeko eta ikusteko idatzita 20 bilioi zifra, ze tamainako zenbaki izango litzateke, hor baita badago buruari buelta batzuk emateko modun. Pentsatzen bat liburu beteko ziren, 2 bilioi zifra idatzita. Ondo entzun da hoi, gure ikusentzuli. 20 milioi, ez? 20 milioi, bai. Eta japoniar bat hau, gero datorrena, baina japoniarra erakutsiko, eta beran ordenagailu erakutsiko. Bai, Bai, badaukagu beran ordenagailu, eta beran ordan be bai. Bueno, ordenagailu horretatik, deskubritu dute, 3,4 zenbat bilioi zifratatzaz. 10 bilioi, 10 bilioi. Kalkulatu zituen Shigeru Kondo, Shigeru horra agertuko da. Bai, agertuko da, Shigeru, bai, horra. Zenbat kuaderno behar diz horren beste zenbaki idazteko? 10 bilioi zenbaki. Baina ja hori zan 2011an, orain ja 20 bilioi kalkulatu ditu Shigeru, gero beste lagun batek ez dakigu. Baina, eta oso kuriosoa da, segida kasik infinitu horretan, hainbat zenbaki topatzen dira, eta orduan badago webgune bat goio jarri diguna,
subidion.com, hor jartzen duzu nahi duzun zenbakixa, eta agertzen zaizu ze lekutan dagoen desimalen segida horretan. Ni jarri dut adibidez nire jaiotza data, eta agertu da 51 milioiaren inguruan hor. Hori esaten gabiltzalako, 20 bilioi aukera horretan, edozein zenbaki jarrita gaurko data, zure jaiotze data. Iristen da momentu bat, pik gordetzen duela zenbaki hori. Bai, hor gaude gaunok, danok gaude hor barruan, bai. Hau pasada da, entzun. Infinituak ni beldurtzen nau. Infinituak beldurtzen nau, gauza batek amaierarik ez izatiek, oso irrazionala dalako be bai. Zenbaki irrazionala da pi. Hau nola ulertzen dago jo? Bai, irrazionala, berez esan nahi do, arrazoia ez dola betetzen. Arrazoia da bi zenbakien arteko zatiketa. Eta leno, Enrikekin hitziken, esan gendu oso bitxia da, pi irrazionala da, infinita martar ditulako errepikatu gabe, eta berez definizioa zatiki bezala zartzegu. Leno esan dugun bezala, zirkunferentzi baten luzera eta bere erradion arteko zatiketak definitzeo pi. Orduan, hori emateo arrazionala izan barzala, baina ez irrazionala da. Orduan, infinito ditu. Zan dezu, 20 bilioietan zenbaki denak dara, denak ez diegongo. Baina infinitan bai. Eta hor baita joko asko mateo, hori da, infinitan, suposatzea, eta hor baita teoria badare, hor baita matematika sakonetan sartuko ginen, zenbaki normala da edo ez, hau da, zifra guztik, kopuru berdinen azatze, probabilitate berdinekin, ati hori horrela izango baliz, berez edozein zenbaki horrengo zan nun baiten. Enrikek esan du, 31 milioien, baina baita asko zarutzago beste edozein zenbaki topatu ezakegu. Gero, bigarrena zein da sartu duguna, beste bat ero sartu gaurko data, eta gartzen zan 81 milioian. Gero, 81 milioi asko izan arren, 20 bilioien artean ez da ezer. Zein donen aplikazio praktikoa nahi dut esan, zergaititako horrenbeste jarraitzaile pik, zergaititako horrenbeste piren friki munduen, bestak beste pai inglesez bai tarta eta tartak eta agertzen die, jendiek pi maite du, zergaitita ingarrantzitsua zelan aplikatzen da? Bueno, esan dugu bezala leku askotan azaltzalako, eta ikusi da, zirkunferentzitan noski geometria, baina baita estadistika, probabilitatea, olako leku desberdin askotan azaltzen da. Lehen esatek genuen, hor asmatu dan zerbait ez, hortxe egon zerbait, konturatu dienak hortxe dagoela, eta aplikazio asko dago. Gero baita egia da, beste batzuk esate dutela, pi ez daukela garrantzia baitzek, eta tau dala benetako zenbaki ez dala bi aldiz pi, eta horrelako, ez da oso divertigarrik sortzen die. Zutsuak, segurazki. Pi gehi pi ez tau. Oida, pi gehi pi tau. Oso romantikoa da hori, ez? Pi gehi pi tau. Pi gehi pi tau. Ez da, gehi pi perfekzio. Hau ikaragarria da. Perfekzio totala. Zenaren mundutik ez abiatzen gara, bai, zerura, ez? Mundua borobilez beteta dau, zirkuluaren perimetru eta zalera eta horrek guztiak detektatuta, esaten duguna, ikertzen honetan guztian, adibide batzuk bai, badaitugu hemen, esate baterako, Monte Carlorena zer da? Edo Buffonen horratzena? Bueno, bide desberdinek kalkulatzeko piren amartarra, baino jolas baten bidez. Guk adibidez eskolan baita piren eguna ospatzegu, eta horrelako gustatzen nahi ekintza praktiko batzuk berez sistema horiekin oso amartar gutxi kalkulatzen die, baino ikasleek ikusi ezakete hor sortu egiten dela horrelako zenbakia. Ni baita beste urte baten, noski ez da berdina, baino, bueno, piren eguna ospatzeko, egin genuen kalkulagailu zenbat amartarre mateitu, baina nola kalkulatu daiteke beste batzuk gehiago ere, orduan bere buruari buelta batzuk eman bar dituzte. Zate baterako honek puntuz betetzen dana hau zer da, zehazki? Hoi berez da Monte Carloren sistema kalkulatzeko. Hor dago lauki bat, eta bere barruan inskribatuta zirkunferentzi bat. Orduan, probabilitate erabiliz, zoriaren arabera botatuko genitu puntutxoak edo puntutxoak marraztu, zatitzen badezu, borobilen barrundaren puntutxoak, hordaren puntu guztien arten, geroz eta zenbaki urdinak eta baltzak, ez? Urdinak dira borobilaren barruan, eta guztien arten, piren hurbilketa bat aterako litzateke. Oso bitxie da, konturatzen da, noski asko gota behar die, eta ikaslekin egiteko adibidez hori oso zai izango litzateke, eta hori da Monte Carlo, zoriaren arabera eta horreko... Kasinoen, hori da. Horren omen ez jarrita dago. Claro, ze gero, mundua batzutan esaten dugu, mundua zehatza da, edo zoria, nolabai zoriaren menpe gaude, ez? Orduan, pirek badauka erantzun determinista bat, eta da borobilaren luzeraren araberakoa. Borobila hor dago, ez dago zalantzari, gurpil batek eta gurpilak horpidu barruan. Baina gero, hartzen badugu beste ikuspuntua zoriarena,
gertakariak askotan aurri ikusi ezinezkoak direlako, gaur egun ordenagailuen bidez Monte Carlo metodoak asko erabiltzen dira, bota, berriz be bota, eta ikusi ia batez besteko zenbakia agertzen den zer nolakoa den, eta kasualidadez hor ere pi dago. Beraz, nolabait pi badirudi zenbaki universala dela, zen naiz eta ikuspuntu determinista, relatibista, probabilista bat hartu, pi beti agertzen zaigu, konbidatuta. Ia pasioak eragingo bait honek danak, erantzun horretatik. Aukera ezberdinek, determinista zehatza dana horrela gertatzen da, jokuen basabiltze bai, iritsiko da momento bat bai, edo dana neurtu daiteke, edo sortie existitzen da. Momentu baten, demostratu zen idealako maitasuna de matematika bazdule. Bai, karo, bai, ez. Orduan, igual, begiratuko dugu urrengorako piren olerkia ero badagoen. Piren olerkia ere topatuko dugu non baiten. Zer da, hau, ikusten gabiltz, honek horrotzak? Hoi da beste sistema, hoi da Buffonen horratza, eta da antzeko zerbait. Hor suposatzea, lerro paraleloak darela, horratzaren neurri berdinokoak, eta botatzen jongo bazina, eta leheno bezala baita da kontatu, zenbat ikutze dute marra eta zenbat bota ituzun guztira, kalkulo bat eginda baita piren hurbilketa eman daiteke. Hor, Enrikek esaten zuen bezala, beharrezkoa di ordenagailu, zati bestera, bota beharko genitun milaka horratza, baina bai, gero... Da gero batu, bota erreza da, gero batzea da. Gero kontatu zenbat ikutute, zentzuk ez, eta horrelako sistema batzuk. Eta Buffon hori da, 18. Mendeko hasieran lan egin zuen biologo bat, pentsezu Buffon F-birekin, frantsesa bera, biologoa izan zen horrelako gaietaz pentsatu zuena. Zertaz ari zen, ez dakigu biologiako ipuinen bat izango zen, agian ez dakitzen zelulan banaketa, edo aberen azalaren margoak eta tinturak eta patroiak zer nolakoa biren, edo genetika erentzia kontu bat asmatzen ari zen, baina hor ere berriz ere probabilitateak aztertuz, genetikan egiten den bezala, zelan da, indabekin erosan egiten da, gizanteekin. Eta untxiekin, bi untxi zuri. Bai, hori da. Bi untxi zuri txiki, hori bakarrik guztazten behitu, bi untxi zuri txiki. Bai. Badakoien, hori goratzen dute, 16 seme alaba, kume, bederatzi, izango diez, zuri txikizek. Ez dakizen bat, izango die, zuri handizek, beste batzu baltzata txikizek, eta orduen probabilidadiek ikaragarri ederrak zan hori da. Eta horrelako jokoetan biologielariak ibilita, gai hori asmatu zuen Buffonek, arazo hori mai gainean jarri zuen, eta gero horren ondoren etorri izan beste bat, eta da kuadrikula batekin. Hau da, hor dago, horrialdea dago marrekin banatuta, baina hartzen baduzu baina horrialde batetan kuadrikula bat eginez, galdera berbera eginez, hor problema zailagoa da, eta hori asmatu zuen Buffon Laplaceekin. Beste matematikari frantses oso ospatsu bat, ez? Munduan neurtzeko, beste baten esaten duztinien, zertarako da pi, esaten zunien, klasien, hau da 3,16, zertarako da hori? Munduan neurtzeko. Neskatiltxue, munduan neurtzeko da. Hori da. Gogoetan zuie galdetuta zer dan matematika? Zeran ulertu ze gatxa? Venga, bihotzarekin erantzuteko da. Zer dan matematika? Zeran ulertzen zuen matematika? Oin, divertitu egin garalako. Pirena aitzakiarekin ikusi digulako, aspalditik datorren zenbaki batala, gizakiari buru eragiteko balio izan diona, gauzak neurtzeko eta munduen neurtzeko balio duena. Matematika horrela ulertu behar dugu? Goio? Nik ustez baietz. Bai, eta gaina, ni irakasle izan da, ezitzeko ere, niretzat oso tresna hona da matematika buruan estruktura batzuk eta jakiteko arrazoitzeko eta horrelako gauzetarako oso aproposa. Egi dagoain irakasle eta izenetik kontatzetela, ikasle garaien bestera baten ikuste dira gauza horiek. Bai, grekoen garaian matema, esan nahi zuen, ezagutu ahal zena. Osea, jatorriz matematika zan, nolabait jakinduriaren zuaitz aberatzorren zutabe nagusia edo erroa, sustraia. Eta gero hortik hasi ziren, beste zientzia guztiak ateratzen, matematika landu eta fisika ateratzen da, matematika landu eta logika daukazu, matematika jarraitu lantzen, filosofia, eta gero hortik beste guztiak, Eta nik uste matematika dela gizakiak asmatu ahal izan duen tresna bere mundua ulertzeko. Eta nik mundua esango nuke dirala
gehien bat gauza bi. Bata da forma, eta bestea da mugimendua. Eta horregatik gustatzen zaigu ahora etortzea, ze hemen daukagu formak eta mugitzen, ez? Dana. Forma eta mugimendua, egia da? Hori da unibersoa, formak eta mugimendua. Gero gauza asko gehitu aldiozu, baina forma eta mugimendurik gabe ez legoke unibersorik, ez legoke bizirik, ez? Hala ere ze garrantzitsua, honela erakusti edo bai matematikak, ze garrantzitsu edan, irakasle bat izan da, irakasle bikain bat izan da, ze garrantzitsu edan bebai, jendea ez ditu bebai, hau azkenien, neurgailu bikaina dela ondo pasatzeko bebai. Bai, izan beharko litzateke, ni behintzat horrela ikusteet, bakarrik gero segun nola erakuste dizuten baita, ondo pasatzeko edo oso gezki pasatzeko arrisku ere. Ikusten gainera, Goio, mai gainean utzi duela ez bakarrik mobila, ze mobila lagatzea onja ez da nobedadea, dano daukagu mobila, baizik eta kalkuladora, osea, que darama tresna bi, eta hori kalkuladora zer da, ez? Autodefensarako edo zer da kalkuladora hori, Ez, bada espadare ekartzen, ja, oitura neukeen nonea tortzen nintzen, eta... Zamba mesondo etorri da, Errusiarrez beteta dago, ezaztazu, ez dizela, Errusiarrek ez diela Goiorekin ausartu eta enaiz harritzen, egia esan. Besteak beste, deialdia egin, zuen elkartea, zabalik dauen elkarte bat, suposatzen dut izango dela, Lemniskata. Lemniskata.eus daukeu webune bezala, han kontatzeko gure ekintzak eta informazio bideo. Hori da, infinituaren ikurra. Eta inguruen ibilitabe bai, esaten gabiltzena, guztirako aplikagarria, bizitza neurtzeko azkenien eta formak eta mugimenduak neurtzeko gustatu zait, Enrique. Erabiltzen badugu matematika, zuen hitzaldietan be ikasi eta ondo pasatzeko aukera. Egongo da, orduen baten bat hurbiltzen badan, seguru asko gustatuko duena. Eta ongi etorri izango dena, dudarik gabe. Bikote barriro etorri bizarie, bizok. Etorriko gara, bai. Azizantuta gero. Tau, gu gara tau bikotea ze. Pi, tau, dalako, bi pi berdin tau. Hori behikasi du, tau bikotea firekin, zelan zan perfekzioaren medidekin, batu behar gara barriro. Ikusleek bereiztu desatela ondo fi eta pi. Ze ederra dan, zuekin tartetxuet pasatzie. Hori soziadean, larun bat gaua zafalduta ondoren, da hori fi eta piren arteko eztabaida zorrotza, ez? Hori da, horre dira gaiak. Bai, Enrique Zubasua, eskerrik asko. Bai, laster arte. Goio lekuona, plazer bat, jakin da zatozela aurretiz, eta egon eta gero zerresanik ez.